Musikasten emango duen kontzertua prestatzen diardu Ensemble Diatesaron taldeak. Donostia 1813 hiritar soinu berpiztua aurkeztuko du, hiria errezela 200 urte betetzen diren honetan. Garai hartan oso lotuta zegoen musika popularra eta etxeetan eta saloietan edo burgesian jotzen ziren musika. Musika historia kontakizuna izango da, Ensemble Diatesaronek ohi duen modura garaiko instrumentuak joz. Jotzen dugu pianoforte batekin, hemen Baionako konserbatorioan dago, eta utzi egin digute, eta jotzen duena da hemengo irakaslea, San Pascal Guillo. Gitarra romantikoa zen instrumento erregea jotzen du Rafael Bonavitak, txistua, Juancho Vega. 3 zatitan banatu dute programa. 1813 baino lehenagoko musika tradizioa, gertakizunen kontakizuna eta ondoren etorri zen berrikuntza. Oso interesgarria da, Iztueta eta Humboldtek jaso zituzten soinu zarrak. Ilustrazioa nola etorri zen, orduan txistulariak ja ilustradoak ziren eta jotzen zituzten mazurkak, polkak, olako gauzak. Orduan berak Iztuetak nahi zuen soinu zarrak gorde eta ez galtzea. Iztueta jarri dugu lehenengo zatian horregatik. Hirian bizitakoaren kronika du ahotan, Julitxu Gislin abeslariak gitarraz lagunduta. Musika da nahiko polita edo lasaia, baina tekstoak nahiko gogorrak dira, ez? Orduan kontraste hori dago. Kontzertuaren 3. zatian, Ensemble Diatesaronek 3kotean interpretatutako Jota eta Katxuka anonimoak Jon Maia eta Nagore egindako etxea dantzarien oinekin osatuko dira. Nola berpiztu egin zen, hiria, bukatzen dugu bals eta katxuka batzuekin, fandangoak. Humboldtek jaso zituen influenziako edo kanpoko influenziako dantzak eta abestiak. Donostiako 3 damatxo kantuaren 3 moldaketa izango dira Donostia 1813 kontzertuaren leitmotifa. Programak musika tradizionala, Mateo eta Pedro Albeniz musikari donostiarren eta Beethovenen obrekin tartekatuko ditu besteak beste. Konpositore oberenak, Beethoven bezala edo Mozart bezala, hartzen zituzten herrikoi abestiak edo temak askotan, eta horrekin konposatzen zituzten bere musika, sinfoniak edo variazioak. Asko interesatzen zaigu gauza herrikoia, lotzea gauza kultoarekin. Beti bilatzen dugu lotuera, bihotzakin edo animakin. Donostia 1813 hiritar soinu berpiztuak datorren astean du estreinekoa Eresbilek antolatutako musikasten. Artxiboak jasotzen ditu, gordetzen ditu, eta musikaste egiten da musikoak musika horiek jotzeko. Hori da helburua, ez? Ez egotea hor hautsez bete eta armario batian, baizik eta entzuteak. Euskal musikaren astearen 41. edizioak ostegunean du hasiera Errenterian.